bestik, kontatuko digo, hizkuntzak modu integratuan nola lantzen dituzten Zaratzeko Lizardi Institutua. Arratsaldeon, ni jaione naiz eta Zarauzko esan dizuen bezala ixe, Zarauzko Lizardi Institutatik natorkizue. Nik instituto bertan koordinatzailea naiz, proiektu baten koordinatzailea, hau da, hizkuntzen trataera bateratua gelan proiektuaren koordinatzailea. Baina, proiektu honen atzean hainbat ikasle daude, hizkuntzetako hainbat ikasle daude, eta baita ere berritze eguneko aholkularia. Beraien gatik ez balitz izango, hau da, beraien motivazioa, baita ere, beraien sinismena proiektu honetan eta gero implikazioa proiektua ez litzateke bizirik egongo. Guk egiten duguna da hizkuntzetan oinarrituz, hau da, ikasi, irakatsi, prozesu horretan berrikuntza pedagogiko bat aurrera eraman. Egiten duguna da hizkuntzen hizkuntzak modu integratuan landu. Eta horretarako oinarritzen gara testu tipologian. Eta lantzen ditugu lau gaitasun komunikatibo. Irakurmen ulermena, entzumenaren ulermena, idazmena eta ahozkotasuna. Lau gaitasun horiek Piskat, aurre egite jazu, Lazai. Hau muztuko dut, Eta lau gaitasun horiek lantzen ditugu modu integratuan. Horretarako, egin duguna izan da programazio eta ebaluazio integratua. Eta lehen izan dudan bezala, programazio hori eta ebaluazio hori dago eginda testu tipologian oinarrituz. Testu tipologia da ardatza. Eta lantzen dugu lehengo, bigarren eta hirugarren DBH-en. Eta lau hizkuntzetan. Euskera, gaztelania, frantsesa eta ingelesa. Baita ere, egin duguna izan da edukiak egokitu. Eta baita ere metodologia egokitu. Zertarako? Ba, hizkuntzak modu integratuan tratatzeko. Metodologiari dagokionez, egin duguna izan da proiektuan, ezta, proiektuen metodologian oinarritu. Sekuentzia didaktikoak guk egin ditugu. Bai, Webquestan eta Moodlen jarri ditugu. IKT-ak integratu egin ditugu, baina IKT-ak ez ditugu integratu bakarrik material guztia digitalizatuta dagoelako. Baita ere, ezagutzak eraikitzeko erabiltzen ditugu baliabide digitala. Eduki aldetik, zer egin dugun? Ba, edukiak, esan dizuen da bezala ixe, edukiak egokitu egin ditugu eta ordenatu. Beti ere, testu tipologian oinarrituz. Hori da ardatza. Eta hori egin ondoren, bai, egin ditugu sekuentziak, sekuentzia didaktikoak. Sekuentzia didaktiko horietan bi eremu bereizten dira, alde batetik ulermena, eta ulermen horretan ditugu 24 testu. 24 testu horiek lantzen ditugu lau hizkuntzetan. Ba? Eta denok prozedura berarekin. Bikoteka irakurtzen. Badakizu, ezta, ezagutzen duzu, asko eta askok ezagutzen duzu. Eta gero idazmenean, egin duguna izan da, helburu, azken helburua sormena jarri. Eta sormena dago arazo egoeran oinarrituta. Eta azkeneko sormen hori da sekuentzia didaktikoari batasuna ematen diona. Sekuentzia didaktikoaren ikaste, irakaste prozesuari batasuna ematen diona. Eta hori da egiten duguna. Orduan,
ez dakit, o azkarri bili nahien, edo zer, baina, bueno, bukatuko dut, hasieran esan dudan hiru hitzekin. Eta niretzako oso garrantzitsuak direnak proiektu batean. Badakizu zeintzu diren, ez da? Motivazioa, sinistea eta inplikazioa. Eskerrik asko.